Agortu behar dugu orain Mertxe Aizpurua, EH Bilduren diputatua, bozeramalea Madrilen. Aizpuru Andrea, egunon. Egunon. Hitz egin duzu, Kongresuko diputatu sozialisten bat egin azken ordu hauetan? Bueno, atzartxaldean bai, izan zen horrela, komentatu genuen, eta egia da, beraiek, nik nahiko jota ikusten ituela, bai. Benetan sorpresa izan dela Alderdi Sozialistaren baitan, zerdanen inguruan jakin dena esango zenuke? Ikusitakoak ikusita, bai, eta ikusi genitun aurpegiak ikusita, uste bai, sorpresaz, eta nik uste mina handia egin dion zerbait dela, bai, jendea nahiko, bai, aurpegitxarrak ikusten zian, penazko aurpegiak. Sinesgarri egin zitzaizun zuri atzo, Sánchezen agerraldi hori? Hombre, politikan denak dauka ez, pixka bat, ez dakit impostazio, puntu batera izaten du, baino iruditzen zait, baietz, kezka saldu zuela, eta bere jarrera izan zela seriotasunez, eta kezka hori azaldu nahian, eta bai, noski, pentsatzen dute, larria da, egoera, eta nik uste larria direla, aplazaratu diren ustezko ustelkeri kasu horiek, eta orduan kezka agertzean ekologikoa da. Zuek nabarmendu duzu, erabateko zintzutasuna eta gardentasuna behar dela, zorroz jokatuko duzuela, PSOEk zehazki zer egin beharko luke, ze azalpen entzun nahiko zenituzkete zuek, ze argibide? Bueno, Euskal Herria Bildu bai, erabat sustraitza dauka, bere barne muinetan esango nuke, nik ez printzipio sendoa da, eta printzipio sendo hori ekintza politiko eta instituzionalari eragiten dio, eta zintzotasun eta ustelkeriaren kontrako balore horiek dira mai gainean jartzen ditugunak behin eta berriro, nolabait esateko gure jarduera politiko osoan errotuta dagoen zerbait da guzti hau, eta bueno, eta egia da, guk ustelkeri kasu bakar bat ere ez dugula gure barnean ez, eta alde hortatik eredugarria garela esan genezake, arro gaude gainera horrela izateagatik, eta ustezko ustelkeri kasu hauek, gardentasun osoarekin, zintzotasun osoarekin, zorroztasun osoarekin, eta errotik hartu behar dira kontutan, eta horrela erantzun behar zaie. Alderdi sozial... Eta hau da, azken finean, PSOEk erakutsi beharko luken jarrera kaso hauen aurrean ez, eta Euskal Herria Bildu bai, noski exigente izango da. Alderdi sozialistaren baitan, jarraian bigarren antolakuntza idazkariak, asuntan Santos Tardan, aurreko Abalos, ustelkeriarekin lotuta egon daitezkeenak. Horrek zerbait estrukturalaren arazoa dagoela, erakusten du, egiturazko zerbait izan daitekela Alderdi Sozialistaren baitan, edo pertsona jakin batzuk egindako jokabide jakin batzutaran muga daiteke hori? Hombre, ikusi beharko da ez, eta denetarik egon daiteke. Ia da Espainian tradizio bat badagoela horrelako kasuak behin eta berri ateratzen dianak ez. Baina, bueno, dozin kasutan gu ere Euskal Herria Bildu oso konstiente da, kaso hauek eta plazaratzen ari direla, oso testuinguru zehatz konkretu batean, ez? Testuinguru politiko eta historikoa esango nukenik ere, ez? Orduan, horren baitan ere aztertu behar dela, ez? Guzti hau eta jauzen kasutan guk datorren asteko astelenean mai politikoko bilera izango deu, eta han bertan nolabait esateko azterketa sakonago bat egingo du gai honen inguruan. Espainiako gobernuak eutsi diezaioke, Sánchezek atzo esan bezala 2027 arte baldintza hauetan? Ikusi beharko dugu, ez? Nola dijoan egia da gauza guzti hauek eragina dutela, eta ikusiko dugu hemendik aurrea dena dela esate izute guzti hau markatu behar du horrelako testu inguru berezi batean, berezi honetan ere, eta nolabait balorazio zabalagoa guzti honen inguruan astelenean egingo dugu bilera, bai politikoaren bileraren ondoren. Mertxe Aizpurua, EH Bilduren bozeramalea diputatuen kongresuan eskerrik asko gaur zuen lehen irakurketa gutxienez gurean aurreratzeagatik, urrengo batera arte. Eskerrik asko zuei, aio. Bederatzi aio berri dira.